Zinegortzia da Estíbaliz Mujika, mesedez. Teknikariak mikroa erraztuko balitute. Gordion. Eta eskerrik asko guztioi gaurko omenaldi ekitaldi honetara hurbiltzagatik. Okazio berezietan lortzen dugu areto hau leporaino betetzea. Eta bistan da, gaurkoa horretarako abagune bat dugula. Duela gutxi musikarien egun handia ospatu genuen, Santa Cecilia eguna. Urtero moduan, Andoaingo udala, udal musika eskolako bandarekin batera urteroko kontzertu berezia prestatzen hasi ginen. Azken aspaldian ordea, bagenuen gure gomutan bueltaka nahi bat, desio bat. Hain zuzen, azken 3 hamarkada pasatxotan nekaezin kantuan jardun duen Alberto Agirre abesbatzari merezitako aitortza eskaintzea. Eta horrek ekarri gaitu gaur hona. Andoaindar guztiok 36 urte daramatzagu abesbatza honen doinuekin, bertako partaideen ahotsekin herriko bizitza musikala osatzen. Aixe esaten dira 36 urte. Eta halare, duela gutxi bertako partaide batzuk galdetzen zidaten omenaldia egitearen arrazoiak zeintzuk ziren. Horrela esaten zidaten, zergatik omenaldia? Gure ibilbidearen amaiera nahi duzuelako? Inondik inora ere ez, zergatia oso ulerterraza da. Andoaindarrok eskerrak eman nahi dizkizuegulako. Eskerrak eman azken 36 urtetan herriko ekintza ezberdinetan zuen doinuekin gure belarriak goxatu dituzuelako. Abesbatzaren partaide izatea kantatzea baino askoz ere gehiago delako. Herri baten aniztasuna eta batasuna azaleratzen baitira. Ahots ezberdinak elkartu, landu, batak bestea entzun, eta azkenean, harmonia egoki batekin entzulei oparitzen dizkie ozuelako. Historiak kontatzen dizkiguzue kantuen bitartez, eta ondoren guk, zuengandik jasotako kantu asko eta asko, gure seme-alabei kantatzen eta kontatzen dizkiegu. Ez zuek bezain ondo kantatuak, baina zuen grinari esker, gure memorietatik hurrengo belaunaldietaraino iristen dira. Gure herriko kantutegia eta gure herriko historia osatuz. El coro Alberto Agirre tiene bien merecido este homenaje, este reconocimiento de hoy, ya que durante 36 años, trabajando sus voces, cosiéndolas una a otra en una melodía, han llegado a conectar con el sentir de nuestro pueblo. Porque ser miembro de un coro es más que cantar. Es simbolizar la pluralidad y la unidad de nuestro pueblo. Recordemos que el pueblo que canta no muere nunca. Esaerak dioen bezala, kantatzen duen herria ez da inoiz hilko. Horregatik guztiagatik eman nahi dizkiogu eskerrak Alberto Agirre abesbatzari. Eta etorkizunean ere, beste hainbat hamarkadetan gure belarriak goxatzen jarraitzea opa diegu. Bukatzeko, eskerrak eman nahi dizkizuegu antolaketa lanetan ibilizareten eragile guztiei. Kultura saila, urkidantza taldeari, udal musika eskolako bandari, Olagain udal txistulari taldeari eta abesbatzetako partaide guztiei. Zuek gabe, gaurko momentu hau ez litzateke posible izango. Nabarmentzekoa da, gaurkoan Jesus Mari Otamendik egindako zubilana. Behera gabe ezinezkoa litzaten delako ibilbide guztian zehar Alberto Agirre abesbatzan partaide izan dugunak elkartzen. Beraz, mila esker, pasaia aurrera. Eskerrik asko. Baina hemen ez daude, izan diren guztiak, ezta? Batzuk horrexerita daude, baina nik izendatu nahiko nituzke denok gogoan izan ditzagun. Izan ere, Alberto Agirre abesbatzak urteak aurrera joan ala zuzendari desberdinak izan ditu taldeak. 1982tik 1987 Pio Guizi izan zen zuzendari. 1987tik 1989 berriz Juncal Guerrero.
1984tik 1987 Fernando Aizpurua. 1988tik 2018 Joxean Pascual, hemen daukagu. Hauetaz gain, zenbait urtetan zuzendaritza laguntzaile izan dira ere Ramon Beraza eta Jose Mari Oiartzabal. Bestalde, organista desberdinen laguntza ere izan dute, hala nola Don Jose Angel Agirre eta Miguel Agirre. Begoña Tolaretxipi hemen izango da noski, abesbatzako kide eta organista ofiziala izan da. Baina zenbait uneetan beste organista batzuk ere izan dituzte. Hala nola, Ramon Beraza, Ana Belen Garzia, Miriam Ulanga, Borja Rubiños eta Antxon Zubiaurre. Gaur, gehientsuenak hemen ditugu, baina bada bat, hemen egona izan duena, baina ez duena posible izan, eta bideotxo bat bidali dugu. Oduz, posto handiz jaso dut udalaren gonbidapena Alberto Agirre Basbatzaren omenaldian parte hartzeko. Eta pena txiki batekin, egun hortan ez naizela kontoinen izan. Aspalditik hitz emanda neukan Madrilen egoteko. Baina bihotza zuekin nago, nola ez. Lehenengo pausoak izan ziren zuekin, eta gaur esker honeko hitzak nahi ditut ekarri. Hor burura etortzen zaizkit, nola wifi anaiek, Jose Mari bai Pio, animatu ziren, gestionatzera guzti hori. Gero ja, abesbatza zuzentzeko aukera eman zidatenean, horren begiratzen dut eta oso gaztean nintzela iruditzen zait, baina gaur erikustitut gazteak oroa zuzentzen eta arro nagortaz. Netzako oso momentu politak izan ziren, nola Araburuk konbidatu zigunean Galizira joateko, horrezat ez ondo pasan genuen, Baionan, ze urte politak izan ziren. Eta noren genuen ere bai La Misión, Ennio Morriconerena, Bergarako Orfeoia eta orkestarekin, batzen zatez ez montaje polita egin genuen. Izen guztiak ezin ditut esan, baina eske eskola hona izan zineten. Nire irudi musikala, zuen partidetzarekin ere egina dago. Segi horrela, ni badakit hor holtza gainean ongo zatela gainea, lehenengo egunetik, Alberto Agirre Basbatzan, lehenengo ensaiotik egontzan jendea, ziur nago holtza gainean zaudetela eta pena handia dakatu ez egotea. Baina zuentzako nire musu handiena. Segi horrela. Hitz politak, tukalenak, baina hitzez aparte oparitxo bat ere bidali du. Baina bukaeran emango dizuegu oparitxo hori, bai? Bueno, hemen zaudetenaz aparte, eta aipatu ditudanaz aparte, nik esango nieke, igo daitezela gora, Pilar Txopeitia, Tere Otamendi, Maria Jesus Ansa, Mari Carmen Alonso eta Isabel Aizpurua. Eta lehen aipatu ditudan guztiak ere, Miriam, usted Ana Belen Hortik Barrena dabilela, aipatu zertuzetan guztiak mesedez, ez zaitezet ikusten, gauzin arrontzea egin, baina mesedez urbildu, utzilotxak eta urbildu. Zatozte, argazki bat aterako duguta deno, zatozte, mesedez. Partaideak, zuzendariak, organistak, mesedez, urbildu. Salataririk badago, mesedez, salatu zein duzuen ondoan eta bidali hona. Bidali hona, mesedez. Argazkirako, festivalek eta eman jarri ere, gure daukate
bezala. Eta jarraian, Anek aurrera alkate gestioen fizikaren eskutik oroigarria banatuko ditugu. Baina, torri lasai, bat gehiago kabituko eta. Oroigarritxo bana emango die taldekideei eta parte hartu izan dutenei. Asko gara eta zuek ondo zaudete eserita, ezta? Segurunik etenak gio bazkatzeko esperantzakin. Primero. Bai. Esan bezala, ondoan baten gara dute, zeruk hemen laugarren lerrotik goraztugu ez gara ikusten. Beste norbait balik nazuek mesedez salatu. Bueno, eta bestela baten bat falta bada gero emango diogu. Bada beste oroigarri bat ere, ezta? Beste oparitxo bat. Menestik dakarrena. Mikroa. Bueno, gehiegi luzatu gabe, baino eta hitz txiki batzuk esan nahiko nituzke eta eskerri beroenak estik leno oso ondo aipatu duena, asko eman diozute herriari, asko merezi duzute eta segurazki sekula ez dugu egingo nahiko omenaldi zuek herriari aportatu diozutela. Eskerrik asko guztiei eta egun ona pasabana. Gero pintako partitura da emango duguna eta ondoren ikusiko ez dute oparia taldeari zuzendua da, nola gainen beti omenaldi honekin goatu zaitezten eta nire aurralderi eskaturiko zuentzat indako kuadroa da eta espero ezagun ilusio horrekin beste hainbat urtetan lanean jarraitzea.
Bai? Bueno, berbalekiko latza gaude hemen batzuk, guk magina bat hitz egin dugu, baina agian zuek ere zerbait esan nahiko duzu Kontxi. Eskerrak ematea besteik ez zaigu tokatzen. Leheno kultura sailekoak aipatu ditu gehienak, nik aipatuko nituzke zuzendariak. Musika eskolako bandako zuzendaria Mikel Emezabal. Berdin musika eskolako abesbatzari eta Katrin Iturralde zuzendari andrea. Olamain Ugai txistulari taldeari eta bere zuzendariaren Josema Setien Goia. Dantza taldekoei eta etorri zeraten guztioi, nola ez, bihotzez, eskerrik asko. Eskerrik asko. Euskadi Kultura taldeko dantzariak, June Miner eta Unai Barrutia agian aldatuko ziren, ez dakit ez diet esan bukaeran atera beharko zutenik, gertu badira behintzat hurbil daitezela, eta horixe. Hemen guztiok izaki, guk horixe. Bazera ikusi ere. Eskerrik asko. Eskerrik asko guztioi. Eta saio honi amaiera emateko. Eta Euskaraldian murgildurik gaudenez, makina bat ahobiz eta belarri prest ikusi ditut. Oso dotoreza dute denak, por cierto. Guk euskaraz abestuko dugu, Mikeli ondo iruditzen bazaio, zuzendari jauna, bai? Eta honekin, agur esango dizuegu guztioi. Mila esker etorri zaretelako, eta holaxe urte askoan ospatu ditzagun, elkarrekin egiten ditugun ekimen guztiak. Mila esker guztioi.